itxutzen gintuzten gure ondotik pasatzean. Lasterazten ginen solasean, haur batek istorio bera kontatzen zuen, barbaragina hotxean. Kamioi luze bat ibiltzen da berrai, eta hemendik pasatzen da noiz nahi. Zatozitza lori, geldi zaitez hemen, utzi dazu hurbiltzen, tabarrenean behiratzen.
gertatzen den guztia irakurtzen da. Batzuetan egunkarian munduan gertatzen den guztia irakurtzen da. Irakurtzen da. Eta munduan gertatzen den guztia munduan gertatzen den guztia dala sinisten da Zabik ezin dugu. Bai. Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko ekainaren 25 batean batzar orokorrera etortzeagatik. Zorionez gero faktoriaren urte hurrenera eta bazkide egunera jende gehiago urreratuko da. Baina numeroak eta kudeak eta planak eta, bueno, imprescindiblak zaretena bakarrik etorri zarete eta besteak ez. Bueno, ongi etorri beraz, eta lehenik eta behin, bueno, pixkate maikidak aurkeztena, gaur aldaera txiki batzuk ditugulako. Oikoan Xabi Ugalde gurekin egoten da hemen, kooperatibako presidentea, baina gaurkoan nahiago izan du publikoaren artean egon. Eta Itzar Mendiguren lehendakari ordea ere kanpoan ari da lan importante bat garatzen, alegia lagun baten despedidan, eta hori ere errespetatu egin behar da. Eta beraz, mailan arituko gara Ander Huidobro kooperatibako kudeatzailea, Biera Garaio lanbazkidea eta artezkaritza kontseiluko kidea, eta ni neu gartzen Garaio kooperatibako idazkaria. Gero badugu onbiatu berezi bat, Asekopetik Arrasatetik etorri den lagun bat, eta bueno, pixkat laguntzeko prestutasunarekin batzarren ere parte hartzera animatu da, naiz eta Arrasateko jaia diren, eta hona etorri da. Bueno, saiatuko gara bilera askar baten, ikusi duzu ere gai ordenean eta dokumentazioan ez dugula hola aparteko temarik eta pizka bat kontu formalak onartzea eta beste. Eta gero nagusiki 2022 urteko erdia salduta badago ere, kudeak eta plana eta aurrekontua eta horren berri ematea. Eta hori bezala lehenik eta behin gauzak arintze aldera ohikoan akta 15 eguneko epealdian izenpetzeko bi bazkide hautatu behar ditugu. Printzipioz lanbazkide bat eta bazkide erabiltzaile bat, presta gertu dira Irune Barrenengoa bazkide erabiltzailea eta Iratzen Muriaz lanbazkidea. Eta printzipioz beste inork ez badu zeregin horretan aritu nahi, beraik izango dira 15 eguneko epealdi horretan akta izenpetuko dutenak. Ongi? Bai? Venga, egingo dugu alegrantziarekin, bale? Bueno, Aldurron. Saiatuko naiz zenbakiak eta zera gai pisutzua direla, alik eta azkarren egiten eta horregatik ere hor jaso duzuen dokumentazioan ikonoz beteta daude diapositibak, pizkatxo bat arintzeko eta hain pisutzaz egiteko, bale? 2021 ari begira, diapositibetan egiten dira bi analizi, alde batetik egoera balantzarena eta gerora emaitza ekonomikoarena edo galdu irabazen kontuarena. Balantzarekin hasiko naiz, hori nabarmentzekoa da faktoriako obra inbertsioek eta egindako guztia erekitzeko lanek balantzea edo kooperatibak duen ondare egoera egoera berri batean jarri egin dela. Hau pasaren urtean horrela saldu zitzaizuen, de hecho 2019ko datuak edo pasaren urteko depositibo berreskuratuz ustut balantzean egon zen irukoiztu genuen 2020an, aurten
aurten ere pizkatxo bat handitu egin dugu balantzea, gure ondasunak handiagotu egin dira, obraren amaierari lotuta, bale? Balantzea modu askar batean ulertzeko, ezkerraldeko zutabetan agertzen dira kooperatibak dituen ondasunak, ez korronteak dira epe luzean mantenduko dituenak kooperatibak bere baitan, eta korronteak dira epe motzean kooperatibak dirutan konbertitu ditzakenak. Aktibo korrontean egongo dira, edo badaude, kontabilizatuta, kooperatibak bankuan daukan dirua, sordun komertzialak, salgaiak eta horrelakoak bertan daude kontabilizatuta. Eta ez korrontean, batez ere kontabilizatzen dira ibilgetua, faktoriaren balioa eta dana delako. Eta eskuineko aldean aldiz dira ondasun horiek nola ondasun horien finantzazio iturriak. Ondare garbian kapitala agertzen da, kooperatibiarena dena, edo bazkidena dena, eta pasiboan berdina. Ez korronte eta korronte artean desberdintzen da bere epe luze edo motzekoa denen arabera, eta dira batez ere bankuekiko edo sordun komertzialekiko hartzekodun komertzialekiko daukagun zorra. Sartuko naiz orain, bale? Orduan, egin duan aurrengo diapositibetan da pizkatxo bat atalka analizatu eta aldaketak non eman diren aztertu, bale? Aktiboz korrontean, epe luzerako ondasunetan. 2021 batean eman diren aldaketak batez ere obra inbertsioi dagozkio, hau da, 2021 bataren hasieran faktoria erabilgarri egiteko egin diren obrak 150.000 eurokoak izan dira gutxi gora bera, hor sartzen dira sukaldea, soinu eta bideoekipo eta horrelako kontuak. Eta baita ere, ibilgetu ukizinaren artean daukaguna da ERP sistema. Fakturazioa eta kudeak eta sistema berri bat, hor 2020an implantatu egin genuena, 2021 batean azkenengo lanak egin ziren. Eta orduan bi kontu horietan dagoen aldaketa bi inbertsio horiei dagokio. Orokorrean, aurten aldatu egin den gauza bat, baina balantzean erreflejua esan ez duena da, pasaren urtean 2020an faktoria eta bertan zeuden tanto kontenidoa, zegoen bideango irainkuntzen moduan. Eta aurten egin duguna da maiatzean nola hau zabaldu egin genuen, aktibatu egin genuen. Hau balantzean ez dauka inolako inpakturik, baina galdu irabazien kontuan ikusiko dugu behin aktibatuta amortizatzen hasi behar dugula eta kriston kolpea jaso egin dugula aurten eta jasoko dugula urrengo urteetan, bale? Sartuko naiz gero. Arkatu, toa txapa eta zalantzarik baleude, gero txanda izango duzu galdetzeko, bale? Aktibo korrontetan, hau da, epe laburreko ondasunetan, aldaketa bat egonda, batez ere kontablea izan dena dela, lehenengo aldiz biltegiratutako salgaien balioa kontabilitatean jaso egin dugula, 2021 batean. Aurrek urteetan, ekonomatua bastos plazan zegoenen eta guztiri, salgaiak enituen, baina zeuden kontabilizatuta. Zeuden poco fuera de contabilidad. Aurten egin dugu estokaje bat eta 4.000 euro direla bat egin dugu. Eta gero, aldaketarik eta nagusiena, eta hori ikusten duzu 125.000 euroko salto bat, negatibora, da eskudirutan dagoena, bale? Hor kontua da, 2020an, bi mailegu berrien disposizioa eskatu egin genuela, obra finantzatzeko, eta hori, 2020an sartu egin zen diru hori, eta 2021 batean egin duguna da, obra ordainketa horiek edo maileguak eskatu egin genuen horretarako, ordainketak egin. Orduan, klaro, maileguetatik lortu genuen dirua, joan zaigu obra ordainketetan, bale? Hor dizitzuratuta dagoena, de alguna manera da 2020ko datua, zen, klaro, bi maileguak sartu kriston likidezien injekzio zen guretzat. Eta hori besterik gabe. Orduan hor dago salto handia. Hau, azken batean, gure ondasun epe laburrean dirutan bihurtu dezakegun ondasunen txikiera, txikiagotzea negatiboa da enpresarentzat, ez? Baina azken batean horretarako zeuden maileguak eskatuta eta ordainketak osatu egin ditugu. Bale, ondare garbiaren zatian, hor kapitala batez ere da, kapitala eta reserva dira atalik eta garrantzitsuena,
Eta kapitalaren zatian, 2008arekin konparatuta, 2008 batean batu egin genuen obraren amaierara begira batez ere, eta kontestu horretan borondatezko ekarpenak eskatu eta jaso egin genituen. Kontabilizatu egin direnak 62.200 eurotan. 2008an aldiz ez ziren borondatezko ekarpenik eskatu eta ez ziren erregistratu. Beraz, horrek kapitalean gorakada bat suposatu du. Kapitalean emandako beste gorakada bat da bazkideen nahitaezko ekarpenen gorakada bat eman dela, hau da bazkidetza berriak lortu egin ditugu eta horren aldean 50 euroko ekarpen horik jaso egin ditugu horregatik, eta azkenik hor dagoen kontu negatibo pizkatxoa txiki egiten duena da lanbazkide bat zena, Ainhoa Basarrate esentzian zegoena 2008ko urtarrietik, esentzia hori finikitatzea hautatu egin zuela eta zeukan beste lanean jarraituko zuela konfirmatu zigun eta berez desintegratu egin da bere lanbazkide momentu horretara arte jarrita zeukan kapital guztia. Eta hor dagoen ajuste erreserbetara da pasaren urteko emaitza oso positiboa izan zena, 82.000 eurokoa, egin dena da 2008 baten erreserbetara eraman. Diru hori batu eta erreserbetan utzia. Zorrei dagokionez, hemen juntatu egin ditut bai epe luzera zein motzera jasotako zorrak. Orokorrean bankuekiko zorra txikiagotu egin da eta aurten egin dugu, eskatuta ditugun maileguen kapitalaren amortizazioa oso handia izan da, -33.000 euro ordaindu diegu edo bueltatu egin diogu bankuari, baina horrek daukan efektua batez ere da epe luzerako zorrak. Hau da, datorren urtean bankuei, 2022an bankuei epe motzean zor dieguna izango da aurrek urteetan edo behintzat 2021aren berdina. Amortizatzen dugun, dirua ordaintzen dugun einean, epe luzera daukagune zor hori txikitzen da. Gutxi gora bera eginda dauden kalkuluak, maileguen berbueltatze hori edo bueltatze hori dau kalkulatuta 15 urte, hemendik eta 15 urtera kenduko dugula. Eta hori, epe laburreko zorretan aldaketan dirik ez da eman, de hecho, pizkatzo bat handitu egin dira, 120.000 euro, gutxi gora bera 120.000 eurokoak dira, baina aurten gertatzen dena, 2022an aurre egin behar diogu, hori erantzuteko daukagun likidezia esen pasaren urtekoaren berdina, bankuan daukagun dirua esen 2021an hasieran geneukan diruaren berdina. Zergatik, maileguak disposatu egin ditugulako eta gastatu egin ditugulako. Resumidas cuentas, ditugula epe laburrerako zor kantitate bera, baina bankuan diru gutxiago. Alan da guztiz be, bat eta bestea, nahikoa eta soberan dugu epe laburreko zorrak kubritzeko. Eta hori islatzen da, eta hau da igual diapositibarik eta txaparena, kontxente naiz, eta hori islatzen da erratio hauetan, besterik gabe. Honek esan nahi duena da, maniobra funtzak egiten duena da epe laburrerako ondasunak, edo epe laburrean dirutan bihurtu daiteken ondasunak, epe laburrean ordaindu behar ditugunekin konparatu, eta hori ikusten da, aktibo korrentea eta pasibo korrentea konparatzen da, eta hori ikusten da positiboan gaudela, eta hori beti da ona enpresarentzat, oreka finantzarioan dagoela esan nahi duelako. Nahikoa dirua dugu edo konbertitu dezakegu epe laburrerako zorrak kubritzeko. De hecho, hirukoitza dugu. Zentzu horretan ondo gaude. Egia da 2008tik txikiagotu egin dela. Gutxiagotu egin dela, baina ondo gaude, zentzu horretan. Gauza bera, epe luzerako kaudimen ratioari dagokionez, honek konparatzen du da ditugun ondasun guztiak zor guztiarekin. Bankuei, hornitzailei daukagun zor guztiarekin. Eta zentzu honetan, ratioak kasu honetan hobera egin du. Kooperatiba kaudimen berme handiago bat du. Eta hori batez ere eman da kooperatibaren ondasunen balio handiagotu egin delako. Hau errekonozitu egin delako eta hau daukagulako soporte moduan ditugun zorrei aurre egiteko. Zorpetze ratioan ez da aldaketan dirik eman. Honek konparatzen duena, es un poco coñazo, baina honek konparatzen duena da ajenoak,
nola da, finantzazio iturri ajenoak eta zenbat pisatzen dute finantzazio iturri ajenoak, gureak ez direnak, ditugun finantzazio iturri guztiekiko, bale? Zenbat pisatzen dute maileguak daukagun finantzazio iturri guztietan. Eta pasaren urtean gehiago pisatzen zuten, baina aurten bazkideen borondatezko ekarpena jaso egin ditugunez, maileguak ez diren garrantzitsuak edo garrantzia galdu dute eta horregatik erratioa txikiagotu egin da. Orokorrean enpresaren sorpetze egoera egokia da. Ez dago gomendagarria soilik enpresaren finantzazio iturriak propioak izatea, zen horrek esan nahi du maileguak edo bankuek ematen dituzten aukerak galtzen ari garela edo estamos dejando pasar, eta ez da egokia ere soilik kanpo finantzazio iturriak izatea, zen horrek bihurtzen zaitu maileguen oso dependiente edo bankuen oso dependiente. Orduan gaude hor erdibidean eta nahiko ondo. Eta zorraren kalitateari dagokionez, horretan ez da aldaketa handirik eman, eta epe laburrera ordia egindako konparaketa. Zorren proportzia oso txikia da eta denbora tarte berdinean dirutan bihurtu dezakeguna askoz handiagoa da, besterik. Hau da, balantzea, hau da momentuan, 2021ko abenduaren 20 azkenengo egunean, enpresaren irudia, hau dinamiko, ez da dinamikoa, hau egunero aldatu egiten da, baina, behintzat, honela hitz egin genuen urtea, eta hau da egoera, galdu irabazien kontua. Hau igual da, interesgarriena, esto es como un poco la cuenta de la chica, zenbat diru lortu egin dugun, hau da, enpresak izan dako emaitza, eta aurten bai eman dela oso aldaketa handia, eta nik uste dut urrengo urteetan horrela pasatuko dela. Eta berez, irabazi asmorik gabeko enpresa baten jarduna duen zerak horrelako emaitzak, espero direla haiengan edo gugan. Ikusten denez, aurtengo emaitza, aurrekoarekin konparatuta ez dauka zer ikusirik eta zeroan gaude. 250 euro lortu egin ditugu, emaitz moduan, hemen zaudeten guztioi kafeetara invitatzeko, y poco más. Azalduko dut zergatik eta eman diren aldaketak. Baina, sin más, tonika urrengo urteetan hau izango dela. Orduan, sartuko naiz lehenengo diru sarrerekin eta gero gastuekin. Hore diru sarreretan, bai nabarmentzea 2020an baino gehiago fakturatu egin dugula, ere bai baldintzatuta pandemiaren irteeratik eta zerbitzu gehiago eta gauzak aktibatu egin direla. Aldaketarik nagusiena ekonomatuan eman dira, bertan kantinako salmentak ere kontabilizatuta, pasaden urtean baina 4.000 euro gehiago saldu egin ditugu, elikadura zerbitzuen berreskurapen minimoa ere eman da, catering batzuk egin genituen 2021an, eta baita ere kultura bidezko sarrerak bertan kontabilizatu egin ziren, eta aldaketarik eta garrantzitsuena batez ere hezkuntzan eman zen, 2020an, 2020 eta 2021 ere bai, baina batez ere 2020 izan zen kaotikoa hezkuntzarentzat, ezin zen ez ere egin, eta udalekoak bertan behera, eta sin más, izan zen año desierto bat, eta 2021an bai udalekoak kudeatu egin ditugula, eta programa propioa garatu egin dugula, eta bertatik dirua sartu egin da. Eta azkenik ere komentatzea, komunikazio zerbitzuen salmentan gorakada mandela. Hore eragin handia izan duela publizitatearen berreskurapena 2021an eta bestetik komertzializatu egin ditugun beste komunikazio zerbitzuak. Urduñan 5. edukidantzaren kanpaina bat egin genuen, horrelako kontuak 2021an sartu egin ziren. Zuzenean zerbitzuak ez direnak, baina mai guretzat sarreretan, hor garrantzitsuenak dira bazkideen kuotak, bazkide berriak lortu egin ditugu faktoriaren berariazko irekiarekin, eta horrek suposatu egin du kuotetan 12.000 euro gehiago lortzea, eta lor negatiboan, eta hau bai momentuan kontziente izan garenean bai kolpe izugarri hartu genuen, dela AFAK euskarazko tokiko medioak subentzionatzeko diru laguntza ematen du, orain arte gure talearen artean banatu egin dena, diru laguntza horren poltza finkoa da, 200.000 euro eta pikokoa da,
eta banatu egiten da, alea eta gure artean, akoitzaren produkzioaren arabera. Aleak 2021an errekonozitu duen produkzioa gure baino asko handiagoa izan da. Normalean apatxas edo amedias banatzen genuen diru laguntza zen, eta 2021an kolpe hori jaso egin genuen, aleak eraman zuen gehiago, eta de hecho letra txikietan ikusten denez, aurten jaso duguna 77.000 euros izan dira, 78.000, eta aurreko urteetan 20.000 euro gehiago jaso genuen, aurreko 2020an 20.000 euro gehiago jaso genuen. Claro, kriston hostia, eta hau kontziente izan ginen, ebatxe egin zenean, zela urria, esan nahi dut, denborarik gabe ere, ez ere egiteko, eta erantzuteko zera handirik gabe, ez. Horretaz kontziente izanek, 2022an, eta hori komunikabidekoek azalduko dute beto, baina komunikabidean plangintzan bai badagoela, ekoizpenari buelta bat ematea, eta batez ere paperezko edizioari berplanteamendu bat egitea, entre otras cosas, diru laguntzetan jaso egin dugun kolpea salbatzeko asmoz, ez? Beste aldaketa potente bat, da 2020an, erten urtea izan zen, 2021 batean, aldiz, egia da, guk urtarrietik eta maiatzera erten egon ginela, pertsona bat egon zela erten, kasu honetan Aritzi izan zela, hezkuntzako zerbitzu arduraduna, gizarte kargen salbuespena jaso egin dugula, baina ez da konparagarria 2020an jaso genuenarekin. De hecho, 12.000 euro gutxiago jaso egin dugu edo salto hori egon da. Eta horretan datza zerariketan diena. Eta 2020an besterik diru laguntzetan ere bai, bestelako sarrera aparta da honetan dagoen aldaketa da 2020an eskatutako diru laguntzen zenbatekoa bestelako diru laguntza, geotermia diru laguntza, Googleek edabidei ematen ziren, nos vendimos ahí, baina Googleek edabidei ematen ziren diru laguntza. Hezkuntzak egindako CD liburu diru laguntza, 2020an eskatu egin genuen, 2021an ez ditugu eskatu, aplikatzen ez utelako, eta hor txikipen bat egon da. Eta gero, gastuei dagokienez, alderiketan nagusiena dago pertsonal gastuetan, orain sartuko naiz, baina hornikuntzetan ere gehiago gastatu egin dugu, de alguna manera, logikoa denez, aktibitatearen berpizkundari lotuta dagoen gastua delako. Egia da, gastuen gorakada desproportzionala izan ditugun salmentekiko. Gehiago gastatu egin dugu, saldu duguna baino. Gastu edo erosketarik eta nagusiena, salgaien erosketa izan da, baina horretan kontuan hartu behar dugu, 2021aren amaieran, hau estok guztia kontatu egin genuela, 14.000 euro balio zuela ebatzi genuela, eta horrek urtean izandako erosketen kontrara doa, disminuitzen du erosketa gastua. Zein da kontua, 2022 bideran, urtearen azkenengo gunean gaudenean, kontabilizatuko dugula hau, eta demagun esango dugu beste 14.000 euro ditugula, 14.000 euro kontatzen ditugula, urtero errekonozitzen den zatia da, egon den aldaketa urte hasieratik eta urte amaieraraino. 14.000arekin hasi eta 14.000arekin bukatzen baldin badugu, datorren urtean emaitzen kontua 0 bat egongo da en cuanto a variación de existencias deitzen dena. Orduan, 14.000 euroko primi hori gastatu egin dugula 2021an, 2022an ez dela egongo. Eta gero besterik, gabe hor jartzen duena, hildoen aktibitateari zuzenean lortutako gastuek gora egin dutela, 55.000 euro gehiago izan direla, eta hor eginda fakturazioaren goraka da, pasaren urtekoa bider 1,20 izan da, eta gastuen, beste enpresek egindako gastuen goraka da, ez da 1,20koa izan, baizik eta bider 1,56koa. Eta gero, pertsonal gastuak dela hemen desbirtuatzen duen gauzetako bat, edo urtetik eta urte batetik besterako aldaketarik nagusiena, 2020an ertea egon zen, eta lanaldiak asko murriztu egin ziren. Oso adierazgarria da, martxotik eta maiatzera guztiraz, kooperatiban aktibatuta zegoen lanaldia, zegoen lanaldi osoa zen 3,5 lanaldia. 12 pertsonetatik, como tal, 3,5 lan egiten zeuden. Egia da, bakoitzak bazuela bere esat txikitsua, bale?
Eta baita ere, hezkuntzak behar zituen hezkuntzak ez zituela behar izan hezitzaileak eta kontratazio horiek ez zirela gauzatu. Udalekuak ez egonda, hezitzailerik ez dago, eta orduan langile gastua oso txikia izan zen 2020an. Eta aldiz, 2021 batean, egoera normalizatu batean egoteaz aparte, kontratazio berriak eman dira. Hor dago, Aimarrena, bere lanaldia igo zela, lanaldi erdia igo zela, egia da, hasiera batean Izarren eszedentzia kubritzeko izan zela aldaketa hori, baina gero mantendu egin da. Badago Ainhoa Garaioren handipen bat, hezkuntzako bigarren langilearen kontratazio egin zen ekainan, Julen ona india izan zena, komunikabideak ikusentzunezkoak garatzeko pertsona bat kontratatu egin zuen epe batez, eta baita ere dendari bizitza emateko eta hau irekita mantentzeko, Hektor egon zen ere bai lanean, eta handipen bat suposatu egin zuen 2020ko panoramari begira, bale? Gero, igual pintatzen ari naiz oso kaotiko, baina berez gustatuko litzaidake kontziente izatea, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat garela, zerbitzu sozialak ematea ez dela, zerbitzu sozialak ematea eta bertatik errentagarritasuna lortzea oso zaila dela, edo behintzat de alguna manera kontrasanko izan daitekela de alguna manera, eta hori, irabazi asmorik gabeko egitasmoek lan dedikazioa eskatzen dutela, eta askotan hori ez da sarreretan konpentsatzen, egiten ditugu gauza batzuk, pertsonak hemen egotea edo lanean egotea eskatzen dutena, baina, ez dakit, askotan gratis direnak eta dena delako. Horregatik ere, gure emaitza 2021 batean horrelako izan da, bale? Eta gero, bestetik, aldaketa handiak eman dira, edo, 25.000 euro gehiago gastatu egin dugu bestelako gastuetan, hor garrantzituena izanik faktoriaren irekierak konponketa kontserbazio zerbitzuetan gastatutakoa handitu egin duela, lehen PP-ko sedea zen horretan gastatzen genuena konponketan eta horretlakoetan oso gutxi zen, eta baita ere 2021 bateko berariazko gastua izan dena eta aurten errepikatzea ez dena espero dela bestelako zerbitzu moduan kontabilizatu egin direla obrakoak edo hau irekitzeko egindako hainbat lan inbertsioak izan litzateketak, baina, igual nire kriterio propioaren gatik, gastu moduan rekonozitu egin ditugu, bale? Hore, belarra agertzen da, zen adibidez, arbolanek kontu guzti hauek eta jardintzoak instalatzeko zera hori, inbertsioaren zati bat izan daiteke, baina nik gastu moduan kontabilizatu dut 2021 bateko emaitza txikituz. Aurten lan hori eginda dago eta gastu hori ematea ez da horre ikusten, bale? Eta besterik gabe, hor jarri dudan beste ikonotxo bat, da kontable bat burua galduta, dela ustiapeneko bestelako gastu moduetan, badaude hor aldaketa handi bat, baina, dela nik identifikatu ez ditudan gastu batzuk agian negozioi dagozkionak eta hornikuntza gastuak izan behar direnak. Askotan kontabilitatea egiterakoan, esaten dut, esto que es, al cajón desastre. Gastu horiek ere bai bertan daudela, bale? Eta langileen gastuen aldaketari lotuta, 2021 batean emandako gastu, aldaketan handi bat ere da amortizazioa. Zer gertatzen zen orain arte? Bakarrik amortizatzen genuela, altzari batzuk, ordenagailu batzuk, eta para de kontar, horregatek 2020an amortizazioa 10.000 eurokoa izan zen, gastu hori rekonozitu egin genuen, baina aurten, nola faktoria osoa eta kontabilitate eta RP sistema aktibatu egin dugun eta esan dugun hau erabilgarri dago data honetatik aurrera, behartzen gaitu kontableki guzti honen balionarriadura aurkestera edo kontabilizatzera, bale? Orduan aldaketan handi bat eman da, 18.000 euro gehiago 18.000 euro gehiagoko gastua errekonozitzera behartuta egon gara, edo hori da amortizazioa, eta hor agertzen dira
atal bakoitzetatik zenbat errekonozitu egin dugun gastu moduan 2021 batean, baina batez ere hemen garrantzitsua dena da jakitea gauza gehienak batez ere maiatzetik eta abendura amortizatu egin dugula, hau da, aktibatu egin genituen maiatzean, hau ireki genuenean, datorren urtean amortizazioa urtarriletik eta abendura egingo dugu. Osea, ditugu hor, aurten izan ez ditugun beste 4 hilabete, eta horregatik amortizazio gastua handitu egingo da datorren urtean, eta horrek presio gehiago eragingo du gure kontuetan. Vale. Eta gero berriro ere jarri dute ratio batzuk. Ai, txartu ikusten da. A ver. No, Vale. Hor besterik gabe, hor mantendu egin ditut pasan urteko erratio berak, baina, klaro, errentagarritasunari lotutako edozein ratio, gure emaitza 0 izan da, 0 zati zerbait, 0 beti, orduan gure errentagarritasuna aurtengoa 0 izan da, gure emaitza 0 izan delako, eta agian hemen garrantzitsuenetako kontu garrantzitsuenetako bat da diru laguntza gure sarrera guztiekiko daukaten pisua txikiagotu egin dela, eta 2019ko proportzioera hurbildu egin garela. Honek azalpen bat du, alde batetik 2020an gure sarrera edo zerbitzu bidezko sarrera asko txikitu egin ziren, ezin zelako ezer saldu, ezer egin, eta aldiz 2020an diru laguntzak ez ziren txikitu, maila berean mantendu egin ziren, eta aldiz 2021 batean, negozio edo gauzak aktibatu egin dira, gehiago saldu egin dugu, diru laguntzak berdin edo inkluso gutxiago jaso egin ditugu, eta horregatik erratio hau, de alguna manera, hobetu egin da, edo diru laguntzekiko dependentzia gutxiago izatea lortu egin dugu, bale? Eta gero ere bai, pertsonal gastuen pisua sarreretan hori handitu egin da. Karo, 2020arekiko konparatzea ez dauka zentzu handirik zen, erte egon zen, oso langile gastu gutxi, eta dena delakoa, eta aurten langile gastuen gorakadarekin honek egiten duena da saltzen dugun euro bakoitzaren gatik 0,71 zentimo langile gastuak ordaintzera doaz. Hori da un poco la logika, insistitzen dena. Eta gero, jarri dut tabla infernal hau, baina ez dut apartekorik komentatu hemen egiten dena da 2020 eta 2021eko emaitza konparatu hildoka. Eta hemen igual gauzarik eta nabarmenena, apuntak errepasatzerik daukadan. Txau, urrengorako igual korbata mikroak, Eta, besterik gabe, hemen ikusten dena da, azken batean oso hildu gutxik edo mantendu egin dutela 2020ko emaitza edo hobetu egin dutela 2020ko emaitza, de hecho hildo bakarra hezkuntza izan da, logikoa da alguna manera, zen 2020an udalekuak ez ziren egon, eta hori da hezkuntzaren sarrerarik eta nagusiena, eta 2021an aldiz bai. Eta gainerako hildoetan orokorrean fakturazioa eta sarrerak handitu egin dira 2021etik 2021era, baina ezin izan dute alde batetik pertsonal gastuek eragindako gastu hori edo zenbateko horri erantzun, eta bestetik gastu orokorretatik, hau da amortizaziotik eta kudeak eta gastuetatik hildo bakoitzeari hainbat etzitako zenbateko hori ere ezin izan dute soportatu. Gauzako horrela, hori da eman den txikipen hori. Eta onarten nire 2021eko kontuen azalpena. Hori, zalantzak baldin badituzu ez dakit orain den momentua edo agian gero zerbeza batekin. Ez orain da. Ez oso luzea izan da. Ez da mehatxu bat, baina falta da 2022. Eta 21 da. Baina, Anderrek ondo azaldu ditu gauza asko. Batzuk igual ohituagoak zaudete, balantzeak eta irakurtzera eta edozein ekarpen oso ongi etorri izango da. Eta baita ere zalantza konkretuak urteko jardurari buruz, galdu irabaziari buruz. Ez
dago atxedenik, hau hartu atxeden bezala. Bai. Nola ere, gai ordenean zeuden 3 puntuak elkarrekin bozkatuko ditugu. Galdu irabazien emaitza, irabazien banaketa eta aukeres banago borondatezko ekarpenen interes emateak. Orduan, hurrengoan, 5. puntuan bozkatuko ditugu 3 elkarrekin banakatuko ditugu, baina 3 konjunto batean bai. Puntu hau, nire dagokidana nabarmen errezagoa da. 2021 ekitaldian, alegia iaz, kooperatiban jasotako borondatezko kapital ekarpenak lehen handerrek aipatu dituen horien interes ematearen berri ematea. 2021 ekitaldean justo horatuko duzue, faktoriaren obraren sprint amaieran batu genituen batez ere borondatezko kapital ekarpenak. Eta 62.000 euro izan ziren denera, lan bazkideen partetik 2.000 euroko borondatezko kapital ekarpenak egin ziren, eta bazkide erabiltzaien aldetik aldiz 60.000 eta 200. Aurreko batzar orokorrean onartu genuen, urtero onartu dugu borondatezko kapital ekarpenen baldintzak 0,40ko interestasa ematea dela, baldin eta emaitza positibo baldin bada. Eta hori dela eta iazko borondatezko kapital ekarpenek guztira iaz egin zirenek 1.727,67 euroko parkatu. Ez hori da, bale. Iazko ekarpenak horiek izan ziren, 62.000 euro horiek, eta horren ondorioz orokorrean kooperatiban dauden borondatezko kapital ekarpenek denera, langile bazkideen partetik ia 80.000 euroko kapital ekarpenak daude eginda borondatez, eta bazkide erabiltzaien partetik aldiz 200.000 euro inguru, ez? Hoien ondorioz, iaz emaitza positiboa izan denez gero, 1.068,68 euroko interesa ematen zaie borondatezko kapital ekarpena hori egin duten bazkidei, bai lan bazkide eta bai bazkide erabiltzaiei. Orain artean inork ez du interes horiek kobratzeko eskakizuna egin, eta normalean kapital ekarpenera gehitu egiten da kopuru hori, baina hori bazkide bakoitzaren erabakia da. Bale, 4. puntuarekin sartuko gara, 2021 urteko irabazien banaketa da. Eta gure proposamena bada derrigorrezko erreserba funtsa hori 125ean hornitzea. Orduan, 2021eko emaitza 250 euro positiboa izan denez, proposamena bada banatze alde batetik 125 62 euro derrigorrezko erreserbetara, eta 175 borondatezko erreserbetara. 185 euro inguru. Orduan, integratzerakoan poltsa orokorrera, derrigorrezko erreserbetan ditugu 50.000 eta piku euro, eta integratzerakoan borondatezko erreserbetan oraintze bertan ditugu 166.000 eta piku euro. Gogoratu, kooperatiba garenez, heziketarako eta kooperatiba sustapenerako kontribuzioa egin behar dugula. Eta urtengo kontribuzioa apenas 8 eurokoa izango dela. Hala ere, kontribuzio hau 2021eko kontuetan sartuko dira. Hor besterik gabe, azalpen moduan, igual, erreserbak dira, biak, derrigorrezkoa eta borondatezkoa, horretan bien artean dago desberdintasuna, legalki dotatu egin behar duzula derrigorrezkoa portzentai batean, eta erabilgarritasunari dagokio borondatezko erreserbak
datorren urteko adibidez emaitza negatiboak konpentsatzeko edo denelako erabiltzeko, askoz ere erabilgarriagoak dira. Derrigorrezko erreserbak berez ez dira ikutzen. Orduan horregatik egin dugu banaketa hori. Eta honek esan nahi duena da, hierak aipatutako zenbateko hori ikusita, da 76.000 eurokoa, 76.000 eurokoa, datorren urteko, datorren ekitaldiko emaitza negatiboak baleude, badaukagula hor koltsoi polit bat, de alguna manera, horrek urteetan pustu egin duguna, kooperatibaren galera horiek konpentsatzeko. Eta blokean lagunduko dugun azkenengo puntua, 5. da, dela 2022 urte honetan, bazkidek borondatezko kapital ekarpenak egiten baldin badituzte, gure proposamena da, orain arteko baldintza berdinetan egitea, ez? 3 urterako borondatezko kapital ekarpenak egiterena, alegia 3 urtez diru hori kooperatiban izateko konpromisoa eskatzea, naiz eta lehenago eskatu den guztietan diru hori itzuli egin zaien bazkidei, eta emaitza positiboa baldin bada 0,40ko interestasaren ematea. Alegia orain arteko baldintza berdinetan jarraitzea borondatezko kapital ekarpenak batzen. Printzipioz aurtengo kudeaketa planean ez dago borondatezko kapital ekarpen gehigarriak egiteko edo deialdi bat egiteko asmorik, baina igual sorpresaren batzera ematen dugu urtearen azkenengo txampan da ora. Orduan printzipioz iazko emaitza onartu eta edo esestea dagokigu, irabazien banaketa hori Anderrek lehen esan digu kafetara gonbiatuko gaituela 250 euroikin, baina ez bestela batean banatu du. Eta azkenik borondatezko kapital ekarpenen interesak eta baldintza berriak. Seguru nago zuetako askok zalantzak dituzuela edo gauzak egizan nahi dituzuela, beraz, minutu bateko tartea gehiago. Kafe gehiago? Vale. Anderrek aipatu du eta guk oso presente dugun gauza bat da, dela 1.000.000 eurotik gorako inbertsioa egin duen irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba batean edo enpresa batean, edo zein enpresetan ere, inbertsio hori egin ondorengo urteak gogorrak izaten direla eta galerak ematen dituzten urteak direla. Ordezkaritza Kontseiluan balorazio positiboa egiten dugu, naiz eta alde ikaragarria dagoen, ez? 2020an 80.000 euroko irabazia ekarri eta oraingoan 250 eurokoa, galerarik ez dela gertatu. Baina, pentsatzen dugu, emaitza ez dela txarra. Anderreko hartarazi du, datozen urteak gogorrak izango direla, eta beraz, kooperatiba eta ordezkaritzan horretaz ere hitz egin dugu, galerak izatea aurre ikusi beharko genukela eta gauza natural eta normal bat izango dela ala gertatzen baldin bada. Nagusiki badaudelako amortizazio aldi oso gogorra datorkigulako, faktoria, inbertsio guztia eta gero batez ere epe laburragoan amortizatzen diren inbertsio txikiagoak, elektrogailuak, kamarak eta gauza guzti horiek ekarriko digutelako urte batzutan gure amortizazio gastua asko handitza. Hori pixka bat trasladatzea. Bai, abiatuko dugu bozkaketa. Lehenengo puntua litzateke iazko ekitaldiko 2021 urteko ekitaldiari dagokion kontu ekonomikoak onestea. Hasiko gara aldeko bozkekin, gora alde kartulinak.
Oso ondo. Urrengoak boska txuriak, bapez. Esesko edo norbaitekuko egin nahi du honi. Kontrako utz, bere. Venga, urrengo puntua da 2021eko ekitaldiaren irabazien banaketa hori proposatu duguna onartzea. Aldeko bozkak gora. Inork ez du aldatu, ezta? Vale. Eta azkena. Bueno, kontrakoak ez ditugu ikusiko, txuriak, ez da ere. Azkena. Onartzen dugu borondatezko ekarpenak zorrareziko duten interes tasa hori ezartzea 2022ari begira. Aldeko bozkak. Vale. Txuriak. Kontrakorik. Seigarren puntuari ekingo diogu. Proposatzen dugu 2021 urtean izandako aldizkako kuotak aurten mantentzea. Eta hurrengoak dira, 4 taldetan sailkatuta ditugu. Ohiko bazkide erabiltzaileek hilabetean 11 euro ordaintzea edota urtean 132, ezohiko bazkide erabiltzaileek urtean 66 euro ordaintzea, bazkide lagunak edo bertaratzen direnak eta zerbitzua kontsumitzen dituztenak ezebez ordaintzea, eta azkenik entitate bazkideek urtean 500 euro ordaintzea. Edota lan indar ekarpenaren bidez 150ko deskontua izatea, hau da urtean 250 euro ordaintzea. Hau ere bozkatu behar dugu guztion artean, eta nor dago alde kuota hauek mantentzearen alde? Bale. Bozka txuririk? Bale. Eta kontrakorik? Vale, urrengo zatia apur bat entretenigarriagoa da, edo behintzat dinamikoagoa. Orduan, nire gero nator bueltan, baina aurrekontuan sartze aurretik egingo duguna da Ildokako plangintza operatiboen titularrak errepasatu, eta horretarako Ildo bakoitzaren arduraduna edo representante bat hartuko du hitza, azaltzeko 2022an egingo dituenak edo egiten ari dena, bale? Total, naizela ni lehenengo hitz egiten lehenengoa, baina besterik gabe, kudeaketaren aldetik, hori hitorik eta garrantzitsuena, erronkarik eta garrantzitsuena, 2022an da jadanik kadukatuta daukagun plangintza estrategikoaren garapenari heltzea, behintzat prozesuaren hasiera 2022an egitea, eta horretarako ere bai badago aurreikusita, orain bidean gaudela, bigarren kudeaketa langile baten edo kudeatzaile baten kontratazioa
apur bate prozesua dinamizatzeko eta horretaz enkargatzeko, bai. Orduan, errepasatuz, hildo guztiak aurkeztuko dute gauza bera, dela 2022 hasieran aurreikusitako erronkak eta 2022an agertu egin direnak, ez aurreikusitakoak eta egingo ditugunak edo behintzat bidean ditugunak, bale? Orduan, kudeaketaren baitan, hor geneukan odo deitzen den ERP edo kudeaketa tresnaren implantazioa behar bezala egin eta dendan, kantinan eta saltzen dugun guztia behintzat makinita bidez egitearena eta registratzearena. Hori martxoan zegoen mugarria jarrita eta eginda. Aldiz, zegoen ere jarrita nonbaiten plangintzatik kooperatiba osoaren edo behintzat marko guztiaren kudeaketa eredua aztertzea eta analizatzea eta batez ere horren helburua zen kooperatibaren erabaki hartze markoak definitzea eta baita ere bazkideen parte hartzea sustatzea eta horrelakoak. Ez da denborarik izan hori egiteko eta atzeratuta moduan markatu egin dut urte amaierara begira hori behartu edo inkluso plangintza estrategikoaren baitan kokatzea da helburua, bai. Gero, urteko lez, aurrek urteetako kontabilitate itxiera eta memoria ekonomikoa sortu egin behar da eta hori martxoan egin behar da eta egin da utzi da. Komunikazio arduradun baten inkorporazioa edo behintzat 125 lanaldia duen pertsona baten inkorporazioa egin da. Kooperatibaren komunikazioari behintzat lehenengo urratsa markatzeko eta egin ditzan. Eta gero, 2022ko inbertsio plana zehaztera ez gara heldu, hori egin behar dugu uztailean edo saiatu egingo gara egiten. Barne araudiaren berriketa, hori apirilean zegoen jasota zen apirilean kadukatu egin zen, edo behintzat urte batez, pasen urtean urte batez lusatu egin genuen, eta aurten bidean gaude hori iraikitzen gaude, eta artezkaritzatik pasatuko den dokumentu bat da, gero zuekin konpartitu egingo dena. Diru laguntzen ustiak eta diru laguntza orokorrak, proiektu osoari dagozkionak, maiatzean bazeuden, ez eginda jartzen du, egia da aztertu egin direla, baina berez ez da ezer eskatu, bentsat kooperatiba, gero hildo bakoitzak bai eskatu dituela bere diru laguntza eta proiektuak finantzatzeko zerak, baina modu orokorrean, kooperatiba moduan ez da horrelakorik egin. Gero dago kudeaketako bigarren langilearen inkorporazioa, uztailean ematea aurreikusita dagoena, plangintza estrategikoaren diseinua ere uztailean egita aurreikusi zen, baina nik uste dut atzeratu egingo dela eta irailean landuko dugula, eta urtearen azkenengo zatia batez ere horretan ibiliko gara, plangintza estrategikoaren sorkuntzan, dinamizazioan, lehenengo bileretan eta horrelakoetan, eta horretara bideratuko da, irailetik eta abendurako esfortzu gehienak. Eta aurreikusitakoen artean hor jarri dut balantze sozial proiektua dela proiektu oso kurioso bat, ez egoena jasota eta batez ere bazkide baten iniziatiba propioari esker etorri egin dena, Aitor Mate da bazkidea eta balantze sozial proiektua da azken batean Altiempo berriak eta goienak eta horrelako Davideek egindako, eta bestelako kooperatibak egindako prozesu bat, non bilatzen dena da kooperatibaren balio sozialari monetizatzea da alguna manera esan, kontabilitateak dio Aiaraldea kooperatibak aurten 250 euro lortu dituela, baina aportatzen duen balio soziala kontabilizatuko bagenu, bere balio soziala bere balio guztira izango zen X. Aitor dago horretan lanean, egia da bilera batzuk egin ditugula eta bazkidetatik eta eragin talde desberdinetatik inputak jaso ditugula eta orain gaude input horiek balioan nola kontabilizatu bidean edo hori egiten. Baina batez ere hori da ez aurreikusitakoa eta Aitorren iniziatibogatik sartu egin dena. Txabitxu? Jarriko naiz. Bale, entzuten daz, bai. Komunikabideari begira, komunikabidean beti
Osea, ohiko jardunak esan dezakegu askotan jan egiten gaituela, bai. Bai webguneko eguneroko, edizo digitaleko eguneroko ekoizpenak, bai amabostekariaren ekoizpenak eta nolabait urteko jarduna markatu egiten dute, ez? Eta gure jarduna normalen izaten da amabostekaria irailetik ekainera, gero uda aiaraldean, pandemia egoeran uda aiaraldean izanen aldizkari, orain aiaraldea jaietan izatera, ez? Itzuliko dena eta abuztuan argitaratu ohi duguna, urten ere asmoa daukagu argitaratzeko. Eta gero azken 2 urteetan garatu dugun beste proiektua dela urtekariarena. Hori ere aurten egiteko asmo daukagu, iazkoaren antzeko formatu batean. Eta horren tartean tartekatu egiten dira bestelako helburu operatiboak, ez? Zeintzuetan sarritan kostatu egiten zaigune heltzea, ohiko erritmoak edo nabarmen baldintzatu egiten duelako. Eta hemen badaude jasota nagusiak, gauza bat urten egiteko asmo genuken eta hasi garela nolabait pinito batzuk egiten bada ikusentzunezkoetan saltoarena, bestelako zuzeneko formatu batzuk eginda, bestelako balako telebista saiok akotzen artean formatuko alako proba batzuk eginda, ere iazko urteren bukaeran Twitch kanala ireki genuen eta horrekin ere zuzeneko egindartzeko asmoa izan dugu, baina hori ere joan da gora berekin, bai, hasi gara probak egiten, gauza batzuk funtzionatu dute, beste batzuk ez horren beste, eguneroko lanzamak ere baldintzatu egiten du hori egonkortasunez egitea, eta horregatik hemen ere markatu dugu ez eginda moduan, osea ez dugulako aurreikusitako helburua bete, gero ere hemen bazegoen beste kontu bat iaz egin genuen eta hori independente daukaguna, dela hemen atzean dagoen platoaren tonketa, horretarako azpiegitura eta badago hartuta, uda hau baliatu nahi dugu nolabait azpiegitura guzti hori muntatzeko, ja ikasturte berriarekin batera martxan jartzeko. Gero daude beste gauza batzuk egin direnak eta ja pasatu direnak, orain ja urte erdian gaude eta horregatik honen perspektiba apur bat aldatu egiten da. Korrikaren jarraipen berezia egin genuen, gero egin genuen lanaldi funtzio eta denbora dedikazioen analisi bat, izan ere aurten gauza baten eta beste baten artean gure analdiak aldatu egin dira, gure dedikazioak esparru ezberdinetara, komunikabidean gauden guztiak ez gaude eguneko unean komunikabidera, bagaude ere beste alor batzuetan, eta horregatik horren kontrola ondo eramatea bere bizikoa da aurten. Beste gauza bat atzeratu dena, sare sozialen protokoloa berraztertu eta aplikatzearena. Eta gero hemen badago, lehen Anderrek komentatu duenaren arira, iaz sekulako kolpea jaso genuen diru laguntzen deialdian, batez ere ekoizpenari lotuta eta papereko ekoizpenari lotuta. Eta hor, nolabait bi neurri jarri ditugu mahai gainean urte honetan. Alde batetik dago, webguneko ekoizpena handitu egin dugula, de media pasaren urtean 6 eduki gutxi gora bera ekoizten genituen egunean, parkatu, eta orain pasatu gara 8-9 ekoiztera. Eta hori badago alde batetik edizio digitala indartzera bideratuta, baina era berean aitortu behar dugu badagola nolabait diru laguntzetan webguneko edizio kontabilizatu egiten da, eta orduan ere badago bideratua nolabait hori orekatzera ere egin handi batean. Eta gero beste kontua bada amabostekariaren berplanteamendua garatzea. Dela gauza bat hasi ginela analisi batzuekin eta urte hasieran egiten, abenduan, okerez banago jarri genuen martxan webgunean, agian zuetako batzuek ere erantzun zenuten eta eman zenuten iritzia hori, amabostekaren inguruko galdeteke bat zabaldu genuen, eta hori badago apur bat, lehen hilabetetan egin genuen lanari lotuta, badela analizi orokor bat egitea, bai ikastetxeekin, gazteekin eta bar,
Eta hemen bi helburu agian apur bat zail edo kontraesankorro bai, ointzu bukatzen dut. Nahastuko ditugu, alde batetik dago helburu moduan ere papereko edizioa handitzea, nolabait diru laguntzan oreka hori lortzeko, da nahiko lamentablea horrela egin behar izate, baina diru laguntza horrela konfiguratua dago, eta bestela kolpea berdin etorriko da. Eta bestalde batetik dago nolabait helburu soziala. 2013an abiatu genuen 15karia, 2016an aldatu genuen maketa, eta hori da gaur egun arte mantendu duguna, eta bai ikusten dugu nolabait tresna moduan ez agortzen, baina bai nolabait berrikuntza bat edo buelta bat behar duela. Eta orduan, bi aldagai horiek, printzipioz bateratzeko zaila direnak, nolabait bateratu egin beharko ditugu, edo bien arteko, oreka bat, helburu ekonomikoari eta helburu sozialei lotutakoa bilatu beharko dugu. Eta jaurreratzen dut, ez dela ariketa erraza. Eta gero aipatu dugu mugarriakena da urtekaria, lehen aipatu duguna, eta gero dago publizitate helburua, aurten ere nahiko potentea dena, nolabait pandemiaren osteko 2 urteen ostean berriro indarrez heldu nahi zaiolako. Eta gero gauza bat ez egona aurreikusita eta badagona eskumako zutabean badatu CESeko greba mugagabeari ia segondako grebari buruzko liburuaren ekoizpena. Hau hasieran ez genuekoan plangintzan aurreikusita, geneukan ideia moduan, baina gero bai ikusi genuen interesgarria izango litzatekeela, alde batetik hor pasaren urtean horri lotuta sekulako jarraipena egin zelako, gauza asko geratu zirelako errelatorren tintontzian eta kontantu gabe, eta ere balioko ligukelako bestelako argitalpen batzuekin, liburu formatuko, planteatzen dena da ordaindupeko, ordainduzko liburu bat egitea, urtekari bat doa manatzen dena saltokietan. Orduan, halako argitalpenekin proba egitea, ikusi genuen hau basela, edo gaigo basela aukera bat interesgarri izan daitekena, batez ere ikusten dugulako eskualdean interesgarritasun aldetik izan dezakela harrera bat. Eta gutxi gora bera hori da dena. Barkatu 2 minututatik pasatzegatik. Jartu. Besterio, argitza errin, korrikaren jarraipen berezia ez da Txabik egindako maratoia, bale? Eta komunikakoa asaltzeko, komunikazio zerbitzuen hildoa asaltzeko, Maialen ekartuko hitza. Bale, komunika beraren funtsa dirua lortzea den horretan, hildo sozialak finantzatzeko dirua lortzea, hori da bere erronkarik nagusiena, eta aurten amortizazio eta mailegu gastuen 30% gure gain hartzen dugu, hain zuzen ere zenbakitara eraman da 128.000 euro, eta horretan egongo gara, hemendik eta urtea bukatu arte, guk eskaintzen ditugun zerbitzu esker, lortzen dugu diru hori. Diseinu gintza, itzulpen gintza, bideo gintza, guzti hori. Publizitate salmenta, erakunde komunikazioa. Eta beste erronka nagusi bat zen urte honetan komunikabera negozio unitate autonomo moduan egituratzea, hau da. Orain arte hildo bakoitzak lan egiten genuen pizkate independienteki eta ez lantalde bat bezala, eta orduan aurten eman ditugu urratsak eta arduradun bate izendatu izan da, eta horretarako ere bai koordinazio marko batzuk sortu ditugu eta baliabide batzuk, eta orduan hasi gara lan egiten hildo guzti, azpi hildo guzti horiek hildo edo talde bat bezala, eta genuen beste erronka potente bat, eta ere egin duguna jada, da komunika ezagutzera emateko estrategia bat garatu, gaur egunera arte ailegatu izan zaizkigun lanak, izan dira,
pizkate hauz edo ezagunen bitartez, baina egia da ez dugula inoiz komertzializazio aktibo bat egin. Eta orduan horre neurri batzuk hartu ditugu, izendatu dugu komunikazio arduradun bat, baditugu sare sozialak, lehen ez genituenak, edo bere garaian izan genituen, baina ja oso ahaztuta genituenak, eta orduan horretan gaude, komunika.eus dira gure sare sozialak, por cierto, jarraitzaia behar ditugu, eta hori sare sozial, eta komertzializazio aktiboarena, orduan hasi garaia, bai gure komertzialak modu aktibo batean gure zerbitzuak saltzen. Eta gero ja, askoz ere puntualagoak diren bi erronka importante ditugu, eta da aurten bukatzen zaigula lizitazioa Orduñako prentsa bulego lanena, eta aurreikusita dago iraian izango dela, eta hori guretzat diru iturri oso importantea da, orduan horretan egongo gara lanean, hori irabazteko helburuarekin, eta gauza bera Orozkoko lizitazioarekin, baina hau oraindik ez dakigu noiz aterako den. Eta ez aurreikusitako erronketan aipatzea, urte hasieran egin genuenean plangintza hau, oraindik jaiak egongo ziren edo ez genekienez, ez genuen kontatu Amurrioko jai egitarauaren lanarekin, eta izango dugu, beraz, detz horretan gaudeia lanean, eta horra aurreikusten dugu 20.000 euro fakturatzea publizitatearen bitartez. Eta hori. Esterik hor apuntatzea, Orduñako eta Orozkoko lizitazioak atera behar direla, aurten amaitzen direla, baina zerbitzuak ematen jarraitzen ditugula. Zan naiz da, lizitazioa igual akabatuta egon, kontratu bidez zerbitzuak ematen ditugu. Bale, nik azalduko dizuet hezkuntza arlokoa, nik nire barkua hobeto saltzen dut, baina hau ez dut nik bete, eta gauzan laranja asko daude eta berde gutxi, saiatuko naiz barkua apur bat hobetzen. Bi erronka nagusi ditu 2022an hezkuntzak, eta horri lotutako beste erronka batzuk. Alde batetik dago faktoriak sortzen duen hezkuntza faktoria barruan familientzako, aurrentzako eta gaztentzako egiten den eskaintza horren aktibazioa eta finkatze bat ematea. Eta hori, horretan gaude, nik esango nuke nik egiten dut valorazio positibo bat lehenengo hilabeteena, eta irailetik aurrera ikusiko dugu egindako lan horrek ere zenolako finkapena duen, eskolaz kanpokoa, eskainitugun eskolaz kanpokoak, edo familientzako ekintza ezberdinak, eta orduan hori egiten gauden gauza bat da, eta horri lotutako bi gauza daude, bi erronka daude ondo bete gabe. Alde batetik, hezkuntza lantaldearen aktibazio, pizkat horren atzetik dagoen egon barko lukeen lantalde baten aktibazioa ez da eman, ez da egin lan hori, eta beste alde batetik ez dago gauza batzuk egin ditugun arren komunikazio estrategia bat garatua guzti hori komunikatzeko, bai gauza batzuk egiten direla komunikazioaren aldetik, baina ez estrategia baten baitan, eta urten gorronka bazan hezkuntzak izatea ez komunikazio estrategia potente bat, eta orduan horri lotutako bi erronka horiek nolabait ere ez daude eginda, eta iraietik aurrera ziurrenik horri ondo heldu behar zaio, ze garrantzitsua da faktoriaren hezkuntza programazioa eta hezkuntzak egiten dituen ekintzak ondo, indarra hartzeko, ez? Eta bestalde batetik dago guzti hori finantziatzeko diru iturrien bilatzea, zerbitzu lerroak eta eskaintzea, ez? Eta hori ez dago hor, baina egiten gauden gauza bat da, nik uste du nahiko modu egokian ari garela betetzen helburuak, eta batez ere erronkari potentena hor dago orain uztailan, ekaina uztailan, eta dira udalekoak, udalekoen salmenta oso ona izan da,
eskualdeko Orduña, Murrio, Laudio, Aiara eta Okondoko udalekoak kudeatuko ditugu, Orozkoko lizitazioa galdu genuen, eta Artziniegako lizitazioa ez gara aurkeztu ez zigulako ematen modu egokian antolatzeko. Orduan esan genezake eskualdean lizitazio bidez ateratzen diren udaleku gehienak kudeatuko ditugula, bale? Orozkon esatea galdu dugula kontu ekonomikoaren gatik. Beste enpresak 0 bat atera zuen proiektuan eta guk 10 bat, aurkezten zen proiektu, baina ekonomikoki galdu egin dugu. Eta hori zen. Bueno, eta galdu genuen Laudioko gaztelekuaren lizitazioa aurrekontuetan dirua handia suposatzen zuena, 6.000 eurotako plus bat suposatzen zuena, galdu genuen, baina borrokan gaude Aiarako gaztelekua kudeatzeko. Bueno, nire buruari ezarriko diot presa eta datozen guztiei ere bai. Ze 12 ateak ireki behar genituen, 12 dira, eta oraindik falta zaigu aurrekontu zera. Ez da ez dudalako eman nahi nire ardurapean dauden bildoen berri txarrak, bai, edo oso laranja eta gorriz daudela. Baina, bueno, elikadura burujabetzako hildoa oso egoera kezkagarrian dago orokorrean, bai ekonomikoki eta baita lantaldeari dagokionez, langilerik gabeko hildo bat izango delako aurki. Eta, bueno, urtearen hasieran egin genuen plangintzan, eta pizka bat nik horren kudeak eta ardura lanaldiaren 100% bakarrik hartu nuen, baina, bueno, zehaztu genituen helburuak bat ziren nagusiki ekonomatoa Laudioko zentroan egotetik ona pasa gineneko aldi horretan galdutako bezeroak berreskuratzeko dinamika artikulatzearena, eta pizka bat euren asebetetzean neurtu, eta, bueno, pizka bat helburu bezala 100 familia aurdun aurrak dituzten familia ohiko erosle bihurtzeko helburua, ez? Eta horretarako analizi bat egin zen, non galdu ziren eta zer galdu ziren, baina egia da gero ez dela egikaritu. Horrei lotuta erosketa kanalen dibertsifikazioa edo erraztasuna helburu planteatzen genuen, nolabait beste erosteko modu batzuk, ez bakarrik webgune bidez edo etortze bidez, baizik eta telefono bidez, saski estandarrak astero eta horrelako zerak, eta atzeratutako erronka da, beste gehienak bezala. Banaketa sisteman ere egiten genuen energia lan ordu eta diru gastua murrizteren eta hor optimizazio bat emateren eta hori bai egin da. Eta gero, hemen urtearen hasieran egin zen bazkidekin bilera batean planteatu zen, salten ditugun produktuen ekologikoa versus tokiko horretan eztabaida baten eukala egitea, eta baita ere daukagun produktuen ugaritasuna eta horren inguruko azterketa bat eta murrizketa bat oinarrizko elikagaien alde. Eta gero, geneukan aurrekontuan ondo reflejatzen den bezala faktoriaren sukaldea piztarena, jatetxe zerbitzu kontzertatu bat izaten hemen, sukaldari bat, 2 landialdi egin ditugu, 0 kurrikulum jaso sukaldari aritzeko, ez dugula sukaldari on bat topatu, ezik eta ez dela inor ere aurkeztu. Eta beraz erronka guzti hori atzeratuta dago, eta sukaldaritzan ari gara, sukaldaritzaz ez dakigun jentea, ez? Horri lotuta catering zerbitzua bai berpiztu dira, batez ere herri bazkariak, eta gero catering puntualak eta batzuk importanteak eta ekonomikoki ere garrantzitsuak izan direnak egin ditugu, eta gero herri bazkariak hasi da temporada eta Laudio ikastolako bazkaria dugu, Laudioko jaietako pare bat bazkari, Orozkoko San Antolinetakoa eta beste batzuk ere etorriko dira. Eta gero nagusiki eta hildoa egituratzen duena elikadura burujabetzaren aldeko kanpaina eta komunikazioa eta hori indartzaren, ez? Aurre ikusitakoen artean, ekonomatoaren obra erreforma, nolabait goiko solairua bera jaisteko apustu egiten dugu, eta goiko solairua hori beste erabilpen bat, erosketa errezago egiteko, eta barruko parte hori den da bihurtzeko, transitagarria, eta bulego edo erosketa edo kobratze puntua kanporateratzeko, eta beste inbate kontutxo. Gero aurrekontua egiterakoan topatu dugun zulo ekonomiko akatz tonto batengatik, zulo ekonomiko ikaragarria topatu dugu, egin genituen kalkuloak salmenta eta kostea zenbateko izan behar zen, eta alderantzizko formula aplikatu genuen, eta beraz inoiz ez dugu lortuko aurrekontu horietan jasota dagoen emaitza lortzaena gaizki kalkulatuko genuela, ez?
Horri dela eta urtearen maiatza inguruan erabaki genuen gastu gehiagorik ez egitea, jende gehiago ez kontratatzarena, gaur egun lanaldi bat eta 20 daude elikadurara bideratuta gutxi gora bera, eta bazkidak inplikatzen ekonomatoren ohiko jardunen, eta horretan ari gara, eta horrek emaitza ona eman du, eta orain ekonomatoko langile taldearen desagerpen ondotik berrosaketa, eta udan planteatzen den, zer egin ekonomato eredu behar dugun, salmentaren araberako eskalako ekonomato behar dugu, ekonomato kolaboratibo bat izan behar da, edo ekonomatoa itxi behar da, itxi behar da, edo pizka bat horiek erronkak, eta hildo okerra. Hau ez, Eta feminismo hildoaren, borbor hildoaren aurtengo titularra bada, udalekin babesleetzak sinatu direla eta diru laguntza proiektu izarrak ere aurkeztu direla. Eta, urte erdi honetan egin diren erronkak badira elkartea legeztatzea urte hasieran, diru laguntza batzuk ustiatzea, 6.000 eurotan zenbat etzita dauden diru laguntzak alegia, 4 udalekin babesletzak edo hitzarmenak lotzea, eta Aiaraldeko mugimendu feminista historia dosier bat ekoiztea, eta horrekin eskualdean zehar erakusketa ibiltari bat osatzea. Bertako mugimendu feministaren argazki eta edukiekin. Egiteke edo bidean dauden erronkak badira lantaldea egonkortzea eta azpi lantaldeak osatzea, solasean hitzaldi ziklo bat antolatzea, Aiaraldeko emakumeen topaketa feminista ere antolatzea, eta faktorian bertan ekintza feministak antolatzea. Eta oraindik urte erdi honetan egin ez diren erronkak, baina atzeratu direnak, borbor aldizkari 3 hilabetekaria osatzea eta argitaratzea, eta bertako faktoriarako barne indarkeria matxistaren aurkako protokolo eta batzordea eguneratzea. Eta aurreikusita ez genituen 2 erronka agertu dira, oso politak biak. Alde batetik munduko emakumeak eta janak Aiaraldean proiektua, hau da proiektu bat diru laguntza baten baitakoa, eta da topaketa bat, kultura arteko mokadu feministak oinarritza hartuko dituena, eta multimedia euskarriak. Hau udazkenean etorriko den erronka da, eta aipatu bezala oso polita. Aurre ikusita ez genuen ere, udalei hezkidetza zerbitzuak ematea eta hauek kudeatzea. Urte osoan zehar eta adibidez Arrankudiaga Soiloko udalarekin hasi gara horretan lanean. Kontu bat txiki bat, ora jartzen zola diru laguntzetan ustiatzea, 6.000 euro lortzea, jadanik lortu egin dira aurkeztutako proiektutan 8.000 dela pasan urtean, beti ondan esaten, diru laguntzak ebazten ez baldin bagira, feminismoan oso gutxi dago egiteko, lanaldi txikia da ikatu dago horretara, diru laguntza honekin 8.000 euro izan da seguruenik pertsona bat kontratatuko dela, proiektua ikaratzeko, esan nahi dut ja kontenido daukan hildo bat dela. Eta horretarako urte hasieran, bere bizikoa zen urte hasieran elkartea sortzea, diru laguntza horietara aurkezteko. Faktoria eta komunitatea hildoaren plangintza ere oso laranja dago. Helburu nagusi bezala eta pizka bat iazko lehenengo hilabeten baloraziotik sortu zen kezka bat lotuta dago, faktoria ezagutzera eman, faktorien sozializazioa, 5.000 lagune faktoria bertatik bertara zer dena saltzeko erronka, eta eskualdeko udalerri guztietan faktoria egunak antolatzekoa, pizka bat helburuari berdinari kasu egiteko, eguna pizka berrantolatu, ireki genuenetik ikutu gabe zegoelako, ategi irekien eguna, komunikazioaren protokolarizazioa eta sistematizazioa, eta hor kontu asko planteatzen ziren, udaberri aldean egingo zirenak, eta ez direnak egin. Gero bi ardatz importante, alde batetik hemen sarata egiten hasi alizateko, gaur egingo dugu, baina barruko aretoan gauez, baina sarata egiten alizateko, edo kontzertu saratatxoak egiten alizateko auzokidekin, bai bizi lagunak eta bai lan lagunak, edo ondoan dauden enpresekin elkar bizitza harreman batzuk eta planteatzarena
geneukan mahai gainean, eta baita ere udalarekin lankidetza hitzarmen bat, nolabait udalak faktoria aintzat hartu, errespetatu eta pixka bat hori helburu duena, hori bidean ari da, lehenengo bilera egin genuen, eta zirriborroa ere bai, eta udalak ere faktoria gure baldintzen arabera erabiltzeko aukera ematearena, eta holako pixka bat, aitortza da gehiago blindatzeko, gure kontra esaritzeko modu bat, eta aitortza hori publikoki erakustea da helburua. Gero espazio fisikoan hobekuntza pila bat planteatzen genituen, lehenengo urteko ibilbide honetan konturatu garenak, bai hotzaren inguruan, ikusgarritasunaren inguruan, eta gero bukatu gabeko obra bat da, oraindik ikusten duzu, eta beraz hor gauza asko eta inbertsio batzuk egitea gaude aztertzen, baina inbertsioen kuantifikazio oraindik ez dugu egin, baina bidean ari gara. Gero inklusio eta kulturartekotasunaren dinamika txiki batzuk planteatzen ziren udazkenean, eta horiei heltzeko kapazak izango garela uste dugu, eta gero euskara protokola, eta hor erronka nagusi bat izango dugu, eta bide bat topatu dugu, diru ekarpen bat jaso dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiko badala euskara ikertzeko laborategitik, 15.000 euroko kontratu bat erabiliko duguna gure hizkuntz protokoloa garatzeko hemen, eta jardunaldi, Euskal Herri mailako jardunaldi batzuk antolatuko dira, eta gauza polita izango da, baina urtaren akaberan, azkenan. Gero finantzazio iturri berriak, diru laguntzen ustiaketa ekonomikoa, doaitzak, eta hor lortu dugu Mondragon taldeko laboral kutsaren doaitza bat, aurten sartu dena, eta gero diru laguntza eskaera desente bideratu ditugu eta bideratuko ditugunak, nagusiki gero nagorek azalduko dituen kulturi arduerei lotutakoak. Eta gero egituraketa, faktoria asanbladaren berrantolaketa, eta pizka bat asanbladari zegokion erabakimen marko hori indartzarena, eta gero kudeaketa egitura mistoen sustapena, hildo, zuok bazkide erabiltzaileok parte hartzarena eguneroko erabakitasunan. Eta gero bazkideen kudeaketan gauza pila bat, bazkide kohesioa, kanpaina, lan bazkide berriak, bazkide kartillak eta txartelak, kontu asko daude eginda eta atzeratzen ari denenak. Eta ez aurre ikusitakoen artean ikusten nuen hau ez dagoela nire hildoa, baina balantze sozialarena lehen Anderrek azaldu dela kudeaketa Aitor Materen iniziatiba sortu den hori. Nagore Molinero gure kultur dinamizatzaile berria da, lankide berria, martxoaren bukaeran, hasi zen gurekin lanean, bilbotarra da, baina adoptatu dugu. Renfen datorren migratua naiz, bai. Nik 2 minutu egingo ditut, venga. Nire kontratazioa aurreikusita zegoen martxoan eta hemen nago. Eta lan egiten dut kultur lantalde oso potente batekin, oso pertsona gutxirekin, baina lan handia egiten dutenak, berez lantalde hori diversifikatzeko daukagu asmoa sortzeko zelanda programazio gazpilantalde bat. Azkenean zuen proposamenak entzuteko eta hemen programatzen den hori hemengo jendeak ikusi nahi duen hori izateko. Gero euskarazko kultur programazio jarraitua eskaintzea, hori orain arte eman dena eta jarraituko duguna egiten. Gero badaude, bidean dauden eta aurten aurre ikusita dauden proiektu batzuk, adibidez, bai? Bai. Egonaldi artistikoak eskaintzea, deialdea bidean dago, bihar bukatuko da, eta udarako dago zuzenduta, batez ere eskualdeko jendeak jakiteko hau euren oholtza edo zuen oholtza dela, eta hemen lanerako espazioa dagoela, eta baita ere gero lan horiek hemen aurkeztu ahal izateko. Gero programazio zikloak antolatzea, 2 izango ditugu udazkenean, urritik abendura bitartean, bata arte urbanoen gazte eskola, transmisioa lantzeko eta gaztei zuzenduta, eta bestea emakume sortzaileen zikloa. Bai disiplina desberdinak programatzeko helburuarekin, eta baita genero ikuspegia bultzatzeko. Eta horren arira eskualdeko kultur sorkuntza bultzatzeko bebai, emakume sortzaileen zikloaren barruan egongo den azken ekitaldia urteko ikuskizun bat izango da eta eskualdeko emakume sortzaileek gauzatuko dutena. Horretarako deialdi bat egingo dugu bebai.
eta gero aurten atzeratuta geratu diren eta aurrengo urtean bideratuko ditugun proiektuak, eskualdeko sortzaileen katalogoa eta sorkuntza bekak lehiaketak antolatzea. Eta hori guztia egiteko, dirua behar dugunez, hasi gara bai diru laguntzak identifikatzen eta eskatzen, arte urbanoen gazte eskola bideratzeko, Arabako Foru Aldundiak ematen duen diru laguntza potente bat jaso dugu, eta emakume sortzaileen zikloa egiteko bai aurkeztu gara Foru Aldundiak ematen duen beste diru laguntza batera eta uztailean batziko dena. Eta gero ez aurrikusitako moduan, nire Iglesias gure kulturlan taldeko kidea egonda Flandrian, ekainaren hasieran, Etxepare Institutuak antolatutako bertako eta hemengo kulturera egileen elkarlana sustatzeko bizita batean, eta irailean emango dituzte, aterako dituzte diru laguntza batzuk proiektuak gauzatzeko eta hori lantzen ari gara orain. Eta uztailean egingo ditugun beste bi gauza, bata kultura baserrietan, elikadura buru jabetza eta kultura uztartuko dituenak, eta bestea faktoria arrastiak programan, izango direla asteazkenetan egingo diren hemen musika emanaldiak doainik eta tartean Aiaraldeko artistekin. Eta listo. Eta motzean aurrekontuarekin sartuko naiz, baina omen titular nagusiena, eta igual ez dakite bilera gauza negatiboekin amaitzea den edo ez, baina dela aurten egindako kabalen arabera, kooperatibak, uste dela lehenengo aldia, aurrekontu negatibo, urteko aurrekontua emaitza negatiboarekin istea proposatzen duela eta horrela erabaki dela, bai. Ez da lehenengo sentada, minus 3.000 euro horiek lortzeko, ez da lehenengo sentada batean aurkeztutako aurrekontuak, askoz ere negatiboagoan zegoen, eta egia da lan handia egin dela hildoetatik, edo konpromesu handia dela hildo bakoitzetatik, emaitza alik eta negatibo gutxien egite, alik eta positiboen egiteko, alan da guztizue, hori, lehendik aipatutako arrazoiengatik eta igual agian orain gainetik pasatuko ditugunengatik, emaitza negatiboan izte aurrikusi dugu urtea. Eta egia da, orain arte ekainean gaude, ja badakigu un poco por donde van los tiros, eta egia da, hezkuntzan lortu egin dugula adibidez aurreikusitako, baina udaleku gehiago, horrek puntzea ematen digu alde batetik, baina badakigu ere bai elikaduran bazeudela aurreikusita, sukalde zerbitzuetatik, eta denetatik dirua lortzea, hori ez dugu lortu, hor dago bat eta besteren arteko konpentsazioa, Hemen islatuta aurkitzen dituzue, 2022 eta 2021eko datuak alderatuta, sarrerei dagokionez, nik aurrekontu eta hitz egingo dut, ekonomatu eta sukaldaren susperraldi bat espero zen, edo aurreikusita jarrita dago aurrekontuan, hor dago pasan urtean baina 54.000 euro gehiago lortu dendan, ez dena lortzen ari, eta 77.000 euro zerbitzuetan, cateringetan eta horrelakoetan, faktoria eta feminismo zerbitzuen aktibazioa, edo behintzat berpizkunde, hor feminismoak bere zerbitzu propioak, diru laguntzak eta horrelakoak daude aurreikusita, eta faktorian adibidez, merchandising salmenta eta horrelako zerbitzuak, alokairua eta horrelakoak daude hemen jasota, Hezkuntzan, zerbitzuen salmentan zuhurtziaz jokatu egin zen aurrekontua egiterakoan, ustot bi udaleku lortzea aurreikusi egin zirela, Laudio eta Orduñakoak, eta horrek suposatzen du pasaren urtearekin konparatuta minus 37.000 euro gutxiago lortzearen aurrekontua egin zela, alde berean ere kontziente gara fakturazioaren aldetik gaztelekua lortzea aurreikusita zegoela, eta horrek 57.000 euro kartzea suposatu du. Ez da bat lortu, baina geroz eta aurreikusitako baina udaleko gehiago lortu egin dira, eta azkenik komunikazio zerbitzuetan salmenten gorakada aurreikusi genuen, ere lotuta dagoena plangintzarekin, negozio unitate moduan
plan osatzearekin, komertzializazio estrategiarekin eta dena delakoa. Eta hor, sare sozialeko zerbitzu batzuk, argitalpen bereziak, lortzea aurreikusi genuen. Bidean gaudena, adibidez Laudeko ikastolako urte hurreneko aldizkaria ekoizten gaude, Tekoel enpresarien sare sozialak gestionatzen ditugu, horrelako kontuak egiten ditugu. Eta bestetik, bazkidetza berriak lortzea aurreikusi zen, 9.000 euro gehiago, hor dago desglosatuta gutxi gora bera egindako prebizioa, zenbat bazkide zen motatako. AFAtik komunikabidea emandako diru laguntzak hobetzeko plana Txabik azaldu duena, berregiturak eta horren araberakoak dira. Bertatik egin den apustua da, pasan urtean baina 8.000 euro gehiago lortzea diru laguntzetan, eta aldatu egiten dena da, aurten, bai ala bai, ez dugula gizarte kargaren exoneraziorik izango, erteak ez direlako existitu edo ez direlako existitzen, eta baita ere diru laguntza berriak eskatzea, tartean kulturakoak eta gero hildo bakoitzak eskatu dituenak. Eta gastuen alorrean, hor dago gastu potente bat dela elikagaien erosketa gastua gora egingo duela, alde batetik gehiago saltzea aurreikusi delako, eta bestetik lehen aipatutakoa, estokajearen kontua, aurten 14.000 euro horiek ez ditugulako izango, eta bestetik hildoen aktibitateari zuzenean lotutako gastuek gora egingo dute, eta lehen aipatu ditudan portzentai horiek edo erlazio horiek, fakturazioaren gorakada da, pasaen urtekoa, esperotakoa da bider 1,30, baina beste enpresek egindako lanen gastua ja pasatzen da bider 2,13 izatera. Gorakada ez da proportzionala izan, bale? Langile gastuen aldetik ezer gutxi aldatzen da, lanaldi berdinak aurreikusi direlako, eta egia da, adibidez gartzenek esan dako, sukaldari bat, aurreikusitako sukaldari bat kontratatzen ez baldin badugu, aurrezkiak egongo direla, seguruenik, más que gastar de más. Eta gero, 8. puntua dela garrantzitsuena, ibilgetuaren amortizazioa aurten 18.000 euro gehiago, garestiago aterako zaigu, delako, urtarrietik amortizatzen hasten garelako eta ez maiatzetik pasaen urtean bezala, bale? Eta gero banatuta geratzen da, gutxi gora bera hau, aurrekontuak egiterakoan hildoka egiten ditugu, hildo bakoitzak probestu behar duelako, de alguna manera, bere bideragarritasun ekonomikoa edo hori exigitzen zaio. Eta egia da, aurten izan dako debateetako bat dela, gutxi gora bera hildo bakoitzak bere kabuz moldatzen dela edo emaitza neutro bat, edo zeroan dagoen emaitza bat lortzea aurreikusita zegoela, baina egia da elikadura hildoak egindako aurrekontuetan ez duela lortzen, edo behintzat aurreikusi zela ez lortzea emaitza positibo ez lortzea, 18.000 euroko emaitza aurreikusi zen. Jakinda, dendan gehiago salduko genuela, jakinda sukalde zerbitzuak emango genituela, jakinda ez dakiz zer. Jakinda ere bai, sukaldari bat izango genuela, hori gastu estra bat suposatzen duela. Horregatik ere bai, garrantzitsua da, eta eragin handi izango du, gartzeneka aipatutakoa, elikaduraren berrantolaketa hori, ikustea un poco de, zelako ganbada gaude sartzen, edo ez, ez da gure errua, egia da, hemen dagoela gauzak ebasteko. Eta aldi berean ere defendatzearen, eta gartzen ipanotirar de todas peras dela, hemen izan behar dugula berez espazio irekita egoteko pertsona bat, ondo kuadratzen dela dendaria izatea, baina dendaria, esan nahi dut, pertsona hori denda sarduratzeaz gain, ere harrera lanak egiten ditu, pertsona horren gastu integro elikadurak hartzen du, baina guztioi egiten digu favore. Un poco, bai. Eta iritsi berri naizela, egia da. Eta, hori da, horrela da aurten aurreikusitako zera. Gero urrengo diapositibetan ez gara sartuko, baina aurkituko duzue hildo bakoitzak aurkeztutako aurrekontu hauek nola banatzen diren partidaka, bai? Esan nahi dute kulturako kontzertuetatik zenbat espero den, dendatik zenbat espero den saltzea, badaude banatuta. Baina, ondorio nagusiena da hori. Aurten dela lehenengo aldia eta gugan ere bai eragina duela gauza negatiboa aurrikusten dugula. Askotan jokatzen dugu urte hasieran flipatzera eta esatera, vamos a ser los putos, vamos. Aurten ez. Aurten ja gaude un poco kontzientzia horretan, bai. Eta egia da,
osea, hemen eragin handia duela hori amortizazio gastuak eta horrelakoak, eta horiek batez ere potenteak izango direla hurrengo 5 urtetan eta, osea, 5 eta 10 urtetan, bai? 5 eta 10 urtetan adibidez sukaldearen balionarriadura guztiak kenduko du gainetik. Karo, hori da oso gauza potoloa, bueno, besterik gabe. Hurrengo urteak izango direla kuriosoak bintzat. Hemen eta aurten aldaketa bat egon da, orain artean modu batean hainbat esten genuen faktoriak suposatzen duen 50.000 euroko amortizazio gastua. Orain arte gehien erabiltzen genuen hildoen arabera hainbat esten zen gastu hori. Eta orain banaketa aurten banaketa berri bat proposatu da. Dela, hildo guztiek, por igual, 50.000 horretako 50.000 bere gain hartzen dute, segun eta zenbat lanaldi dituen hildo horrek, hainbat esten da lanaldiaren arabera. Faktoriako aurrekontuak gastu horren 20% asumitzen du, hezkuntzak 8%, elikadurak 8%, komunikabideak 4%, eta komunika dela Maialeneko ondo azaldu bezala nolabait diru irabaziak edo dirua proiektu sozialetarako lortzea helburu duen proiektua eta gastu horren 20% asumitzen du. Eta gero laburtuz, aurtengo aurrekontu negatibo handoa, baina 20.000 euro gehiago amortizatu behar ditugu. Ez dago erterik, ez dago salbuespenik. Eta gero nik uste dut nabarmentzeko ere badela pustu bat egin dugula proiektu guzti hau ondo bideratzeko behar diren giza baliabideen handiketa batean, ez? Hor, bigarren kudeatzaile bat lanaldi osoan sartzea espero dugu aurki, uztailan bertan, albaldin balu, eta orain kontratazioa bideratzen ari da. Nagor ere, kultur dinamizazioaren esparrua ere horretarako kontratatu da, lanaldi herrian horretan, eta 25% kooperatiba orokorraren komunikazioa lantzera dedikatzen dena. Ez, feminismoan apustu bat egingo da, langile inbertsioak egingo direla, eta langile inbertsio horiek seguronik epe labur-laburrean ez dute emaitza ekonomiko bat izango, baina nolabait proiektuak hobeto funtzionatu dezan egiten diren inbertsioak direla. Bai, eta hor beste kontu bat azkenengoa igual kontuan hartzeko dela, berariaz eta amortizazio gastua errekonozitu behar dugu eta emaintzen kontuan agertu behar da, baina hemen espazioaren balionarriadura kontuan hartuko ez bagenuke, gaude proiektatzen emaitz bat, minus 50.000 euro horiek kenduta, 2019ko emaitzaren oso antxeko bat gaude proiektatzen. 2019an geneukan hau, egia da, baina, besterik da. Esan nahi dut, horrek amortizazioak kenduta ikusten baldin badugu zein den benetan gure negozioa, edo zein bat, bai, sin este muerto, de alguna manera, 2019ko norabide berdinetik goazela. Ez dela katastrofe bat. Eta gero ja azkenik, aurkeztearen planteatutako erronkak aurrera emateko, kooperatibak daukan lantaldea gaur egun 17 langile aktibo gara, eta beste 4 pertsona kontratatzea aurreikusi ziren urte hasieran, sukaldariaren agartzenak azaldu bezala bertan bera geratzen da, feminismoko langilea aldiz, diru laguntzak sartuko diren seguruenik kontratatuko egingo dela pertsona bat, hezkuntzako langilea urte hasieran bazegoen eta Julen Onaindiak zeukan postua, aurten planteatzen dena, berak lana utzi du eta planteatzen da postu hori kubritzea, eta gero kudeaketa langilea. Guztira gutxi gora bera, 15 lanaldi egiten ditugu, bale? Hori da gutxi gora bera. Gauza asko ditugu kontatzeko, baina batzarra bukatuko dugu, baina lehenengo zuen ahotsa entzuneko genuke, bai. Zalantzak, ekarpenak, txaloak, horpegian, ardoarekin esango dizkigu zuen orduan, edo...
Bueno, ez bada beste zer, hemen egongo gara, tarte batean, gaina orain festa hasten da. Ez dakite azkenengo puntua erreguta galdera diren, beraz ez dakite baten batek zerbait erregutu nahi duen edo galdetu nahi duen. Super parte hartzaia izan da, Ez? Bale, bardoa emango dizugu. Eskerrik asko guzti etortzegatik. Datorren urtean, problema logistiko batzuk salbatuko ditugu, baina ekainean ez da izango, batzar orokorra. Jendea jadanik oporrei begira dagoenean, ahaleginduko gara fetxa hobeago batean egiten. Egia da, fetxa hau guk hautatu genuela maiatzaren 18, gero Murriko Euskal Jai indartu bat egitea, atzeratu genuen ekainak 18, gero Tubacesek erabaki zuen eskertza jaialdia egitaren Amurrion, orduan erabaki zuen atzeratzaren 25, eta ja gehiago ezin zelako atzeratu, 25ean geratu da. Baina ez da data ona, eta datorren urtean saiatuko gara lehentxo egiten. Mila esker etortzegatik, eta hemen egotegatik. Izan. Animatu ordu batetan hasiko dira Irri Olimpiadak, lehenengo edizioa. Espero dugu hemendik aurrera urtez urte errepikatzea. Beraz,